Gaur egun guztion ahotan dagoen gai bati helduko diogu. Adimen artifizialaren presentzia gure ikastoletan. Erronka handia da, bai, baina zorionez badugu bideari argia ematen dion gida bat. Goazen pausoz pauso aztertzera. Imaginatu une batez, zure ikasleek ikaskide berri bat dutela. Beti erantzun zuzena duen ikaskide bat. Ikaskide hori adimen artifiziala da. Eta ondorioz, galdera nagusia sortzen da. Laguntza paregabe al da, ala tranpak egiteko biderik errexena. Lehen erreakzioa debekoa izan daiteke, baina egia esan horrek ez du askotan funtzionatzen. Horregatik, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak gida interesgarri bat kaleratu du. Izua alde batera utzi eta teknologia hau zentzuz kudeatzeko plana proposatuz. Eta lehen puntu horretatik abiatuta, ideia nagusi bat azpimarratu nahi nuke. Adimen artifiziala ez da etorkizuneko kontua. Dagoeneko gure ikasgeletan dago. Gustatu ala ez, ezin dugu begiak itxi. Beraz, galdera da, debekatu ala gidatu. Ken dezagun eta getxo, esatea erresa da, baina realitatea bestelakoa da. Ikasleek debekatuta egon arren, erabiltzen jarraituko dute. Horregatik, gidak beste bide asko egokiagoa proposatzen du. Irakatzi erabilera arduratsua eta hezigarria. Orduan, nola kudeatu guztia hezkuntza ikuspegitik? Gida honek iparrorratz moduko bat eskaintzen digu, 4 printzipio nagusitan oinarrituta. Eta eguneroko erabakietan benetako laguntza ematen digutenak. Lehen printzipioa, ikaslea beti erdigunean. Horrek esan nahi du, teknologiak ikaslea lagundu behar duela, ez ordezkatu. Adimen artifizialak ikaslea pentsatzera, sortzera eta ikastera bultzatu behar du, ez haren lana bere ordez egin. Bigarren printzipioa, giza-harremanak ezin dira ordezkatu. Ikaskuntza ez da datua jasotzea soilik, taldean lan egitea, eztabaidatzea, elkarri entzutea eta ikaskedekin esperientziak partekatzea ere bada. Horiek dira pantaila batek inoiz ordezkatu ezin duten alderdiak. Hirugarren printzipioa, gizakia beti gidari. Pentsa ezazu hegazkin batean, kopilotu automatikoak lagundu dezake, baina pilotua beti persona bada. Adimen artifiziala tresna bada, ez maisua. Eta laugarren printzipioa, jasangarritasuna. Teknologia hauen erabilerak kostu ekologiko handia du, energia eta baliabide kantitate izugarriak behar dira. Horregatik gidak argi dio, erabili zentzuz benetan behar denean eta ez edozein arrozarengatik. Orain, goazen gaiaren muinera, ezkutuan dauden arriskuetara. Ez nahi soilik kopiatzen ariz, sakonagoa den zerbait da. Gidak kontzeptu interesgarri bat aipatzen du, sedentarismo kognitiboa. Gimnasiora joan ordez sofan geratzen garenean, gorputzak gaitasuna galtzen du, ezta? Gauza bera gertatzen da, pentsatzeko lana makinei uzten badiegu. Garuna alfertu egiten da. Ikasle batek adimen artifizialarekin lan bikaina aurkez dezake, baina benetan ikasi al du? Gidak dio badirudi badakiela, baina ez du azaldu, ezin du konektatu. Azken batean, ulermen sakona galdu egiten du. Baina bada irtenbidea. Hori lortzeko 3 urrats simple. Lehen urratsa, pentsatu. Ikasleak bere kabuz egin behar du lanik garrantzitsuena, teknologiari gabe, bere ideiak sortuz. Bigarren urratsa, erabili. Ondoren, adimen artifiziala erabil dezake, bere lana hobetzeko, ikuspuntu berriak bilatzeko edo akatsak topatzeko. Hirugarren urratsa, hausnartu. Azken emaitzak beti izan behar dira bere hitzekin, bere ulermenetik sortuak. Azken batean, eztabaida hau ez da adimen artifizialari buruzkoa, baizik eta ikaskuntzaren helburuari buruzkoa. Helburua ez da makinak erabiltzen dakiten pertsonak sortzea, baizik eta tresnak modu kritiko eta arduratsuan erabiltzen dakiten pertsonak prestatzea. Pentsamenduaren eta sormenaren ardura gurea da, gizakiona. Beraz, benetako erronka hau da. Nola erabiliko dugu tresna berri hau ikaskuntza berregiteko? Eta nola lortuko dugu honek guztiak belaunaldi kritiagoa,
sortzaileagoa eta jakintsuago bat sortzen laguntzea? Hori da gure erronka, eta baita gure aukera ere.